Berritxarrak, mesedez, joltzara. Bueno, esaten genuen bezala, eskerrik asko danoi ahotsenea betetzeagatik eta egun hauetan aintzuten ere ba ahotsenea beto duzuelako eta gaur larun batean amaiketan Berritxarrak etorri dira euren infrasoinuak disko berria aurkestera. Zuek ere, keinua egin diezu, zalei, zuen kantetan azkenengo diskoan? Bai, bueno, sekulako da ez, beti egungo arazorretan gure zalegoarekin eta kantuetan ere batutan epatzen dugula. Euren eskerrona tutzeko edo. Gaur bintzat eskerronekoak bai izatea hainbeste jenderekin plazero bada horrela ikustea hotxenea. Goizeko bederatziak kafekin berria zainetan asmatu zergatia erabateko isiltasuna hau ez da distopia bat astelena da gaur eta gorka da nire